Ze garrantzia duen ume bat lautada ikastolan hasten denean, ez da, Nerea? Bai, lehen hasiera horri ikastolaratze prozesuari garrantzi berezia ematen diogu. Ikasleak berak eskatzen dituen beharretara egokitzaldi pertsonalizatua egiten dugu familiarekin batera. Helburua da umea segurua sentitzea eta hezitzaileengan segurtasuna lortzea, eta horretarako denborak bere beharretara egokitzen ditugu. Bai, etapa osoko helbururi garrantzitsuena umearen segurtasuna eta ongi izatea da. Eta hau posible izateko haurreskuntzako bigarren zikloan izan proiektua aurrera eramaten dugu. Umearen gaitasunean konfidantza dugu eta bakoitzaren erritmoa errespetatzen dugu. Umeak zirkulazio librean aritzen dira, hau da, zer, nola, noiz eta norekin egin aukeratu dezakete. Ikasleentzako eta bizigaren gizartearentzako balore positiboak lantzen ditugu, hala nola elkartasuna eta berdintasuna. Eta hori guztia posible izateko ezinbestekoa da familiarekiko gertuko harremana izatea. Haurreskuntza etapa estrategikoa da. Izugarrizko garrantzia du pertsona baten bizitzan. Izan ere, pertsonaren oinarriak finkatzen dira. Etor zaitezte lautada ikastolara!